Arratsaldeon, ongi etorri Antiguoko pilotalekura. Bueno, hemen dara parte hartzaileek aurtengo edizioan izango ditugunak, baita ere ziur, aurtengo edizioan izango ditugun ikusletako batzuk, eta beste morroska handi bat etorriko dienak hurrengo asteetan. Gaur izango da aurkezpena. Gaur daukegu Antiguoko pilota txapelketa honen 78. urteurrenaren aurkezpen ekitaldia. Aurten ere ilusia hundiz gaude, ia batzu bagoaz lanen, ilusia hundikin lanen, aurten ere txapelketa eder bat osatzeko, afizionatu mailan dauden pelotari onentsuenak hemen izango ditugu hurrengo asteetan, eta, esan bezala, pelota ederra izango dugu hurrengo asteetan, hurrengo abuztu osoan zehar, hemen, Antiguoko pilotalekuan. Eta, ezer baino lehen, Antiguoko pilotazaleok elkarteko lehendakariari emango diot hitza, Angel Nietori, eta beak, bitz esango izkizu eta bere agurra emango izue. Etorri mesedez, Angel. Arratsaldeon eta ongi etorri den hori. La Junta Directiva del Antiguoko Pilotazaleok, queremos agradecer que estéis hoy aquí en el día de la presentación de este torneo. ¿Se oye? Sí, se oye. Decía que desde la Junta Directiva del Antiguoko Pilotazaleok os queremos agradecer que hoy estéis aquí acompañándonos en este acto de presentación de la 78 edición del torneo de pelota del Antiguo. Llevamos ya unos meses trabajando y poniendo todo nuestro empeño e ilusión para que podáis disfrutar en nuestro frontón de unos buenos festivales. Queremos dar las gracias a las autoridades, a los patrocinadores, a los pelotares y a la afición. Gracias por estar aquí apoyándonos. Sin vuestra colaboración, este torneo sería imposible e inviable. Como ya os he comentado antes, se va a jugar la edición número 78, que no son pocas. Desde la organización, como siempre, hemos preparado esta edición con muchas ganas, trabajo e ilusión. Esperamos que todos los pelotazales disfruten y vean bonitos partidos. Que ricasco y gracias por vuestra atención. Eskerrik asko, Ángel. Beak esan bezala, hoxe, abuztu honetan partidu errak izango ditugu, Antiguoko pilotalekun. Abuztuaren lauan hasiko da txapelketa, aurtengo txapelketa abuztuaren lauan hasi eta abuztuaren 29an izango dira finalak. Como decía, 4 de agosto, comienzo del torneo de pelota del Antiguo y las finales serán el 29 de agosto. Se jugarán todos los martes y miércoles de todas las semanas, excepto la semana donde tenemos un eclipse el 12 de agosto, por lo que en esa semana se jugarán el lunes y el martes, 10 y 11 de agosto. Eclipsea dela eta amabian ez dugu egingo jaialdirik eta aste horretan, astelena eta asteartean izango da. Bestalde, esan abuztuaren lauan, Antzolan hasiko degula txapelketa, Antzolan. Ez Antiguon, Antzolan. Zergatik, Joseba Lezeta kazetariari omenaldi bat egin edo lago. Diario Baskoko kazetaria izan da urte askotan, eta pelotari eman dion ekarpena dala eta Antzolan hasiko dugu txapelketa. Decía que el 4 de agosto comenzaremos en Antzola el torneo de esta 78 edición, debido a que el periodista Joseba Lezeta del Diario Vasco se jubiló en diciembre y debido a todo lo que ha dado a la pelota, pues hemos decidido hacer un homenaje en su pueblo natal, en Antzola. Beti bezala, streaming ez emitituko ditugu partida guztiak, Antiguoko pilotazaleok katean. Emitiremos todos los partidos en Antiguoko pilotazaleok, en el canal de YouTube de Antiguoko pilotazaleok. Eta, esan bezala amateur mailako pelotari honenetariko hemen izango die, adibidez azkeneko saltoa ematen profesional mailan hemendi pasatu die, adibidez, Loza, Zubizarreta, Rekalde, Apezetxea, Landa, Tamiano,
hemen izan dira txapelketa hau jokatzen, gaur egun profesional mailan daude, horrek esan nahi du pelota ona ikusiko degula eta ikusi degula beste urte guztietan ere bai, eta urten ere holaxe izango da. Eta, bueno, hau posible izateko, jende askon beharra dago, parte hartzaiek, pelotari noski, ikuslegoa, etorriko dana, frontoia beteko dutenak urrengo asteetan, eta baitaren nola ez, udala, Donostiako udalaren babesa ere beste urte batez badaukagu. Decía que es importante que, bueno, pues que haya participantes, los pelotaris muy importantes, también el público, por supuesto, todo ese público que va a estar en el frontón a lo largo de las próximas semanas, y también el Ayuntamiento de Donosti también, pues este año también colaborarán con nosotros, estamos muy agradecidos. Eta, bueno, hemen daukegu udalaren ordezkaritza, eta lehenik eta behin, Maria Jesus Idoeta, zinegoziari emango diot hitza. Eskerrik asko, Maria Jesus. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko, udaletxea gonbidatzeagatik. Lehendabizi baina barkamenak eskatu alkatearen partez, bera zen etortzekoa aurkezpen honetara, baina ezin izan du azkenengo momentuan, eta ni nator bere ordez. Besterik ez dakanik emateko eskerrak alde batetik bai elkarteari, Antiguako Pilotazaleak elkarteari, baita pelotariei, zeberaiek gabe ere ez dago ez da partidurik, 78 urte diraia, txapelketak antolatzen ari zeatela. Erraz esaten dira urteak, baina kontuan izan behar da zelan dagoen txapelketa hauen atzetik. Nire partez besterik ez, mila esker elkarteari, mila esker zuei baita pelotariei, gozatu eta berriz zorionak bihotzez. Eskerrik asko, Maria Jesus Idoeta. Zinegotzia, eta Donostiako udalarekin jarraituz, hemen daukegu baita ere Donostiako udaleko kirol zinegotzia, bera da Iñaki Gabarain, berari emango diotitza, mila esker hemen izateagatik, berari emango diotitza. Mila esker, baita ere, beste behin gonbidapenagatik, plazerra da beti, hemen izatea, konpainia honean, txapelketa oso garrantzitsu baten aurkezpenean. Donostia kirolak benetan estimatzen du eta babesten du txapelketa hau. Txapelketa hau gabe ezin da Donostiako udako kirola ulertu eta klasikoa bihurtu da, gure udako klasikoa, pilotarekin lotuta gainera, lanean gabiltza bereziki azkeneko urteetan Donostian pilota bultzatzeko, sustatzeko, eta, horren inguruan aspaldi zaudete asko lanean askok, eta zuei esker, udalak ere planteatu ditzake bestelako helburuak ez, hor zaudetelako, benetan, kirol baitatu honen euna, urtetik urtera lantzen, eta hiritarren gana helarazten, ez? Hemen jaia izango dugu, goi mailako kirola, parte hartzea, eta, kirolaren aurpegi oso on bat, ez? Horrelako kirola sustatu eta bultzatu nahi dugu Donostian, horrelako txapelketa bat guretzat erreferentea da esan bezala, gozatu dezagun abuztuan zehar txapelketa bikainonetaz, gizonezkoak, emakumezkoak, eta ziur naiz berriz ere espektakulo handia izango dugula disfrutatzeko, eta egun horietan elkar ikusiko dugu hemen, eta jarraitu benetan horrela lanean, elkartean, eta jasotzen duzuen babesletza guzti honekin, zeren benetan unkigarria da ikustea nola jendeak babesten duen eta sostentzen duen horrelako txapelketa maitetua. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Iñaki Gabarain, Donostiako kirol zinegotzia, bere hitzak.
Bueno, eta baita ere oso garrantzitsuak. Hemen ikusi dituzuen babesle guzti hauek ere, mila esker, baita ere aldizkarian azaltzen diren babesleak ere bai, aldizkaria atera dugu aurten ere bai, aldizkarian, bueno, horre sarreran daukezue aldizkaria, baita ere jaialdi hemen izango dezute, irakurri nahi balima dezute, egiesan notizi albiste ederrak daude, eta, bueno, txapelketari buruzko, xehetasun guztiak ere hor dituzue. Eta, bueno, baita ere, aurten izango dugun kamiseta. Pilotariek izango duten kamiseta, hauxe da. Urdina eta hauxe gorria. Mahala babestutako kamiseta, eta hori da, pilotariek aurten eramango dutena. Como decía, el patrocinador de la camiseta será Mahala, esta es la camiseta azul y esta la roja, la que llevan los pelotaris a lo largo de todo este torneo. Eta, bueno, orain ja, kirol arlora pasako naiz, kirol arloan, azken urteetan iten egian bezala, emakumezkoen txapelketa bat, gizonezkoen promesa mailako txapelketa bat, eta gizonezkoen elite mailako beste txapelketa bat. Bai, hori da, abuztun zehar izango duguna. Bai, orduan, emakumezkoetan, lau bikotek hartuko dute parte, finalerdietan sartuko direnak, hau izango da, abuztuaren 26ean eta abuztuaren 25ean eta 26ean, barkatu. Esto será las semifinales que jugarán, que entrarán el campeonato femenino élite, será el 25 y 26 de agosto. Eta lehenago, urrengo astean, promesa mailan eta elite mailako gizonezkoak hasiko dira, talde fasean, bai? Promesetan, gizonezkoetan, 6 bikote, 3 bikote A taldean, 3 bikote B taldean. Elite mailan gizonezkoetan, baita ere 6 bikote, 3 bikote A taldean, eta 3 bikote B taldean. Bueno, emakumezkoetan, Laia Salsamendi, Naroa Agirre, Goiuri Zabaleta, Andrea Kapellan, beste bikote Aminderekin. Hoiek dira bikoteak emakumezkoetan, emakumezko elite mailan. Promesetan, Adrian Uriarte, Endika Galarza, Ibon Ibarra, Álvaro Canseko, Bingen Beitia, Artea Goiburu, hori A taldea, promesetan B taldean, Unas Ramirez, Ugaitza Pestegia, A taldean, Eñaut Lizeaga, Asier Balerdi, Eki Ribarria, Intza Garaño, eta Arkaitz Murua, Oier Elorz, hori da A taldea, eta B taldea, Joanes Zestau, Aingeru Bernaola, Oian Etxeberria, Unax Apestegia, eta Iker Egiguren, Julen Soti. Hoi die, 6 bikoteak, elite mailakoak, eta beste 6ak promesa mailakoak, bai? Eta baitaren oski emakumezkoenak esan dizkizuetenak. Bueno, besterik gabe, hauxe da aurkezpena, abuztuaren 4 Antzuolan, 4 de agosto en Antzuola. Joseba Lezetari omenaldia ginez, homenajeando a Joseba Lezeta, horrelaxe hasiko dugu aurtengo txapelketa. Abuztu guztian zehar, 9 jaialdi eta irabaz dezatela onenek. Que ganen los mejores en este torneo, que comienza el 4 de agosto, como digo, en Antzuola, y serán 9 festivales. Beste kontu bat, sarrera egongo da, noski, baino baita ere bonoa. Bonoa izango dugu, eta bonoa salgai daude jada. Bonoak 75 euro balio du. El bono vale 65 euros, se puede adquirir en la entrada. Eta bonoak zer ematen du? Bueno, aukera ematen du, beti eserlekoa izateko jaialdi guztietan, ilararik itxaron gabe. Vale, el bono da opción a que tengáis un sitio en las gradas sin tener que esperar ningún tipo de colas. Vale? Holaxe ba, mila esker etorri izatenak, oantxe barrene txapelketa bat egingo dugu aurkezpenera etorritako pelotariekin,
decía que ahora haremos un campeonato Barrene con los pelotaris que han venido a esta presentación, eta irabazleak La Perla talasoterapiarako. Talasoterapia gehi menú bat izango du. El ganador de este Barrene tendrá un circuito en la talasoterapia La Perla y una comida para dos. O sea que, etorri mesedez, pelotariak, guain emango izkizuegu pelotak, eskerrik asko udalari hemen izateagatik, bai Maria Jesus Idoeta, baita ere Iñaki Gabarain, mil esker hemen egoteagatik, eta baita ere Ángel Nieto. Mil esker zuei. Eta mil esker YouTube ez zaudeten nahi. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat, hazteko moduko txokoa, itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara, une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak.
ver, Miki. No sé cuál es. Bueno, ikusten ez duten bezala, joku bat egingo dugu, barrene antzeko bat, bueno, bai, barrene bada azkenen, eta lau talde daude. Bale, lau talde daude. Bi talde hasiko dira, eta 15 minutu egongo die kantxan, beti egongo die bi talde kantxan egongo die. Tantoa egiten duen taldea gehatu ingo da, eta tantoa egiten ez duena kanporatu ingo da. Eta beste basartuko da. Horrela, 15 minutuz. Eta tanto kopuru gehien egiten duen taldeak irabaziko du, eta talde horretan egingo da beste barrene bat. Behaien artean bakarrik. Eta hor izango da, tantoa egin beharko du, talde horretako bakoitzak tantoa egin beharko du, tantoa egiten ez duena kanporatu izango da. Berriro sartuko die, tantoa egin dutenak, eta era horretan bi pertsona geratu arte, eta irabazle bakarra izango da. Bale? Kiniela bat izango dezute, kiniela bat banatuko zizueten, kiniela horretan markatu garrezute, zein uste dezuten izango dala talde garaia. Vale, todos tendréis una quiniela que os han repartido Joseba y tenéis que marcar cuál es el equipo ganador de este mini torneo. Vale? Izan kontutan urdina eta beltza ez daudela, beste lauak daude. Tener en cuenta que el negro y el azul no existen. Tenéis que elegir un equipo de los demás 4 equipos, de los 4 colores. Eta egin barrezutena da, biak markatu, bi dauzkezue, biak markatu, bat sarreran utzi eta bestea zuentzako. Eta bukaeran, egingo da zozketa bat garaie guztien arten eta mahala produktuen otarre bat irabaziko du zozketa horretan irabazten duen. Vale, como decía, tendréis una quiniela que os ha repartido Joseba
donde tendréis 2 quinielas. Tenéis que apuntar lo mismo. Tener en cuenta que el equipo azul y el negro no están. ¿Vale? Tenéis que elegir entre los otros 4. ¿Vale? Tenéis 2, entonces uno tenéis que entregar en la entrada y el otro os lo quedáis vosotros. Y con las personas que acertéis cuál ha sido el equipo ganador, se hará un sorteo y el que gane ese sorteo recibirá una cesta de productos de Mahala. ¿Vale? Va a Singover.
Bueno, astera goaz. Tantoa egiten duen taldea geratuko da barruan. Hori, tope, venga, opa, animo. Vale, Horia, Kanpora, Morea, Barrura. Talde Morea, Barrura. Talde Morea, Barrura. 10 segundu, txon, 10 segundu di, bostetik irua. Del 5 al 3. Del 5 al 3, Asier. Bueno, talde berdearen bigarren puntua. Eta orain talde gorria Barrura. Txon, 10 segundu. 10 segundu, txilito jodan. Hortxe. Talde berdea 2 puntu doa. Burrero Morea, talde berdea 3 puntu. Talde berdea 4 puntu. Talde berdearen 5. puntua. Horatu 15 minutu. Zango diela. Orantxe talde berdea eta gorria daude barruan. Bueno, talde berdea lehen abizikoz Kanpora, eta orain talde Horia dator Barrura. Talde Horia Barrura, gorriaren aurka gorria bat. Bueno, talde Horia kanporatua, talde gorriaren 2. puntua. Bueno, talde gorria kanporatua, talde Morearen 1. puntua. Txon, momentuak. 10 segundu. Txon. Berriro. Txistua jotako.
Gogoratu, talde berdea 5 tanto dijola. Behai edoaz, oaingo zirabazten. Eta Morearen 2. tantoa. Berdea kanpora, horia datoz orain barrura. Etxe momentu bat. 10 segunduko, txoin. Bale, hor, bai. Orain bai. Bai, segi. Talde horia berriz ere kanpora, talde horiak ez du tanturik, gorriak berriz 2, eta Moreak 3. El equipo morado tiene 3 tantos y el rojo tiene 2. Talde Morearen 4. tantua, 4. tanto del equipo morado. Dos minutos besterik ez geratzen, solamente quedan 5 minutos. Azken 5 minutua, últimos 5 minutos para que termine este juego. Moratuak lau, berdeak 5 tanto dizostela. Talde Moratuaren berdinketa, berdeak eta Moratuak 5 tanto dijoz. El del equipo morado y el equipo verde llevan 5 puntos, van empatados. Horiek berriz huts. El equipo amarillo tiene 0 puntos y el rojo tiene 2. Oraingoz, talde Moratua dijo 6 punturekin. Talde berdea 5 punturekin, talde gorria 2 punturekin eta talde horia ez doke tanturik. Mikel Leoneten erakustaldea. Bueno, berdeak sartzen dira, berdeak 5 tanto dituzte. Txiribito. Hemen dute berdeek aukera berdintzeko, Moratuekin berdintzeko. El equipo verde tiene la oportunidad de empatar ahora mismo con el equipo morado. Tiene 5 tantos el equipo verde y 6 tantos el equipo morado. Y 3 tantos el equipo rojo. Bueno, talde berdearen beste tanto bat. 2 minutu behatzen die, solamente quedan 2 minutos. Txon. Tantua talde berdearentzat. Azken minutua.
Gordeak Garaie. Azken tantoa. Talde berdearen equipo verde y ahora harán un balón entre ellos. Hecho ya. Orain tanto egiten dona klasifika egiten da. Se clasifica el que hace el tanto. Eta irabazle bakarra izango dugu. Solo tendremos un ganador. Bingen Beitiak egin du tantoa, beraz lehen sailkatua. Bingen Beitia ha hecho el primer tanto, por lo que es el primer clasificado. Eñaun Liceaga, bigarren sailkatua. Segundo clasificado, Eñaun Liceaga. Gogoratu bakarra kanporatu da. Orain bi sailkatuko dira, hemen dare hirutik bi sailkatuko dira. Solo se clasificarán 2 de 3. Aingeru Bernaola da urrengo sailkatua. Siguiente clasificado, Aingeru Bernaola. Tanto egiten duena sailkatuko da. Se clasificará el que haga el tanto. Adrián Uriarte sailkatua eta Endika Galarza kanporatua. Berriz ere orain lau pilotari kantxan. Berriz ere sistema berdina, bakarra geratu arte. Hay 4 pelotaris en la cancha y otra vez haremos el mismo sistema hasta que gane uno. Aingeru Bernaola, sailkatua. Primer clasificado, Aingeru Bernaola. Guazen ba, hiru pelotaritik bi geratuko die kantxan. Osea, bi sailkatuko die, barkatu. Adrián Uriarte, urrengo sailkatua. Bueno, eta orain hemen Bingen Beitia eta Eñaut Liceaga daude kantxan, tanto egiten duna sailkatuko da. Se clasificará el que haga el tanto entre Eñaut Liceaga y Bingen Beitia.
Otra vez el mismo sistema entre los 3 pelotaris que quedan. Kanpora, Bingen Beitia, finalerako sailkatua. Bingen Beitia clasificado para la final. Orain Adrián Uriarte eta Ingeru Bernaolaren artean tantua egiten duna, sailkatuko da, finalerako. De esta 78 edición. Bueno, eta Bingen Beitiaren garaitarrekin bukatua. Bingen Beitia garaie. Bingen Beitia ha sido el ganador. Ahora le daremos el correspondiente premio. Orain emango dugu bere premioa, bere saria. Esto no, un segundo de publicidad. Bueno, ikusi ez zuten bezala bukatu da aurtengo aurkezpeneko barrenean. Hemen daukegu Antiguako Pelota Zaleok elkarteko kidea den Javi Rico eta beak emango dio La Perla Talasoterapiarako zirkuitoa eta bazkaria bi pertsonentzako sari hori emango du eta Bingen Beitiari emango diogu be izan baina garaia. Etorri mesedez, Bingen Beitia, ganador del barrere de este año, de la presentación de este 78 aniversario del torneo de pelota del Antiguo. Javi Rico da, berari saria eman diona, es Javi Rico el que ha dado el premio a Bingen Beitia. Eta mesedez etorri taldekide guztiak, etorri. Íñigo. Hemen dituzue ekipo txapelduna berdeak. Zorionak. Bueno, eta orain Josebak esaten direnez, 13 pertsonak asmatu dezute talde berdeak irabaziko zuela. Por lo que me dice Joseba, 13 personas habéis acertado que iba a ganar el equipo verde. Malaren otarre bat zozketatuko dugu irabazleen artean. Sortearemos
una cesta de mala entre los ganadores. Bingen Meitia katera ez dela mesedez, que saque Bingen Meitia el número o el... Lausten bakia irabazi du Mahalaren otarrea. El número 4 ha sido el que ha ganado la cesta de Mahala. Ortizabete, número 4, Lausten bakia. Hemendi balima dago etorria daia mesedez, sarrerara. El que tenga el número 4, por favor que venga a la entrada a recoger la cesta de Mahala. Bueno, eskerrik asko, abuztuaren lauan Antzuolan hasiko dugu txapelketa. Abuztuaren lauan hasiko dugu txapelketa, abuztuaren 5ean Antiguo. El 4 de agosto comenzamos el torneo en Antzuola y el 5 de agosto estaremos en el Antiguo.